Dimentsio bakar batean higitzen ari den M masadun partikula baten gaineko energia potentziala ondorengoa da. Beraz, hauxe dugu energia potentziala, non zonalde positiboan balio duena da A gehi BX zati X karratu, eta zonalde negatiboan infinito balio du. Beraz, infinito balio badu, orduan zonalde horretan uin funtzioa 0 izan behar du, ze bestela, egoera horri dagokion energia infinito izango litzateke. Baldin eta badaukagu zonalde batean infinito den energia potentziala eta uin funtzioa 0 ez bada, orduan zuzenean ja egoera horren energiaren batez besteko adibidez infinito izango litzatekelako. Bueno, orduan, zeintzuk dira A eta B konstanteen balioak, beraz, energia potentzialan agertzen diren A eta B konstanteen balioak, beta, M eta H barraren funtzioan adirazita, B-ko uin funtzioa Hamilton darraren autofuntzioa izateko, beraz, uin funtzioa hauze, energia potentziala hau duen Hamilton darraren autofuntzioa izateko, eta lehen esan dugun bezala ikusten dugun nola zonalde positiboan 0 dala, beraz, bat dator lehen esan dugunarekin, eta zonalde positiboan, zonalde negatiboan 0, eta zonalde positiboan X karratu bider eber minus X zati B balio du. Baita galdetzen digute zein den egoera honi dagokion autobalioa. Orduan, esaten badigute, hau dala Hamilton darraren autofuntzioa, orduan horrek esan nahi du, hause betetzen dala. Hamilton darraren eragilea psiren gainean aplikatuta, izango dala E bider psi. Eta hau da aztertuko duguna, beraz guk egingo duguna izango da hau aplikatu eta ikusi zein den hau aplikatzean ateratzen diren ondorioak A eta beren gainean eta baita zein den autobalio honen balioa. Eta bakarrik zentatuko gara zonalde positiboan, ze zonalde negatiboan badaukagu uin funtzioa 0 dugula. Beraz ez gara arduratu behar energia potentzial infinito honetaz. Bakarrik hause da kontutan hartuko duguna. Ea ba. Orduan batez ere, beraz, aztertu beharko duguna ondorengoa da. Minus H barra karratu, zati bi M, hau dugu Hamilton darraren autofuntzio esateko uin funtzioak bete behar duena hause dugu. Bueno, orduan, hau horrela izanik, orduan, behar dugu kalkulatzea zein den uin funtzioaren bigarren deribatua, beraz, lehenengoa aztertuko dugu zein den lehenengo deribatua, 2x eber minus x zati beta, minus x karratu, zati beta, eber minus x zati beta. Eta gero egiten dugu honen bigarren deribatua, gero honetan zuzenean jartzeko 2 eber minus x zati beta, minus 2x zati beta, eber minus x zati beta, minus 2x zati beta, eber minus x zati beta, gehi x karratu, zati beta, eber minus x zati beta. Izatez, bi hauek batu inditzakegu eta bi hauen batura minus lauek izati beta, eber minus x zati beta dugu. Bueno, orduan, hau horrela izanik, orduan, zuzenean, jarraituko dugu eta sartuko dugu hementxe daukagun adierazpena uin funtzioen x-ekiko bigarren deribatuan. Hori egiten badugu, daukaguna zera dugu. H barra karratu, zati bi M, hemen sartuko dugu, daukaguna adierazpena 2 eber minus x zati beta, minus lau x zati beta, eber minus x zati beta, gehi x karratu, zati beta, eber minus x zati beta, orain, gehi energia potentziala, eta energia potentziala da A gehi bx zati x karratu bider uin funtzioa, x karratu eber minus x zati beta, berdin autobalioa bider uin funtzioa, x karratu eber minus x zati beta. Bueno, orduan hementxe dagoen bidekaura pixka bat hobeto jarriko dugu, baina lehenok eta behin guztietan esponentziala gertzen denez, orduan hori
simplifikatzen da. Bueno, esan beharra dago nola, zuzenean aplikatu dugu uin funtzioa eta ez dugu normalizatu, zeren eta ez dugu normalizatu behar, ze uin funtzioa, hemen txagertzen uin funtzioa edo uin funtzio hori bide A edozein konstante bat izana, ordan beti betetzen da normalizazio konstante horren independentea Hamiltondarren autofuntzio izatea. Beraz, ez dugu zertan eta normalizatu egin behar uin funtzioa aplikatzeko Hamiltondarren autofuntzioa izango dela. Eta izatez, konstante, hemen txagertzen den normalizazio konstante hori simplifikatu egingo denez, aterako ditugun zer esanik ez, A eta beren balioak normalizazio konstante horren independenteak izango direlako. Orduan, ez dugu zertan eta normalizatu behar uin funtzioa, denbora galtzea izango litzateke. Bueno, orduan, jarraitzen dugu, hemen txaukagun adierazpen honekin, pixka bat txukunago jartzeko, biderkaketa hausia egiten dugu, eta minus hau da ateratzen zaiguna, minus h barra karratu zati m, lehenengo ekarpena, gero bi h barra karratu zati m beta, bider x, urrengoa, minus h barra karratu zati bi m beta karratu bider x karratu, gehi, gara mentxe x karratu eta x karratu simplifikatzen dira, beraz a gehi bx eta energiaren ekarpena bestaldera pasatzen badugu minus ex karratu. Beraz, hementxe dugu polinomio bat, polinomio hori zeroren berdin izateko, bete behar dana, ze x dugu aldagaia, orduan, hori beti zero izateko, polinomio horren bi graduko polinomioaren koefizienteak dira zero izan behar direnak. Orduan, hemetik izatez, balako beste hiru ekuazioa aterako ditugu eta hiru ekuazio horretatik ateratzen ditugu A eta B eta eren balioak. Lehenengoa esate baterako termino independentea aztertzen badugu, termino independentea dira hau eta honekin doana, ateratzen dugun berdinketa ondorengoa da, minus h barra karratu zati m gehi a berdin 0 dala, beraz hemetik ateratzen dugu nola a ren balioa dala h barra karratu zati m. Bigarrena x-ekin doan koefizienteekin lodutako ekuazioa, bi h barra karratu zati m bider beta, gehi b berdin 0, beraz hemetik ateratzen dugu, beren balioa dala minus bi h barra karratu zati m beta, eta azkenik x karratuaren koefizientearekin lodutako ekuazioa, justu hause energiarekin erlazionatuta dagoena, ateratzen dugu ekuazio hause, eta hemetik ateratzen dugun energiaren balioa dugu minus h barra karratu bi m zati bi m beta karratu. Beraz, lortu dugu azkenean ariketa honek eskatzen zizkigutena. A, B eta energiaren balioak.